Euskalpod 2019, Urnietako udala eta Euskonet elkartearen laguntzarekin. Alzola Baskwater eta Zuritoren babesarekin. Azkenik, jateko ordua, frontoiko tabernara noa ziztu bizian. Ezain azkar mutil, zure jatordua geroago izango da. Orain, sarean zearen txanda da. Baina... Lo dicho, ahora es el turno de Sarean Sear, para amenizar la hora de la comida. Estaremos de vuelta en directo desde Urnieta a las 4. Vaya... Eta bai gure kidea Amaia lehen esan duen bezala, gure saioa ohiko orduetan eta lekuetan entzungai egoteaz gain, baita Euskalpodeko eguerdiko tartean ere entzungai dago. Hau da, irratsaio hau Euskal Podcasting jardunaldien eguerdia egiten ari du. Horrela da, jatordua guretzat utzi dute, gure kasuan grabatuta joaten garerako normalean. Euskalpod hauetan, eguna jarraitzen ari baduzu Euskal Digital bidez, jakingo duzu gutxi gora bera, zeri buruz joaten ari den. Euskal Podcasting jardunaldiak dira, beraz, podcastak grabatzen ari ditugu, zuzenean, Urnietan, eta, pizkat komunitatea egiteko, eta podcastak entzungai ere izateko eta ikusgai komunitatea irekitzeko ideiarekin. Eta horretan gure tartetxoa betiko tartetxoa izango da, teknologiarena, umore pizka batekin, analisi pizka batekin, uste dut aste honetan ere epaitegi buruz hitz egingo dugula, baina ez procesaren kontuei buruz, baizik eta beste prozesu judizialei buruz, teknologiarekin erlazionatuak. Esan dako ordu batez, Sarean Zehar, hemen, zuen irratietan eta podcast jasotzaileetan teknologiari buruz hitz egiteko. Sarean Zearen parte hartu nahi duzu? Gure berriak iruzkindu? Ekitaldi bat kontatu? Gure hankasartzeak kritikatu? Erantzuna positiboa bada, bidali ezazu email bat. info@sareanzehar.eus. Gure WhatsAppa 688-688-00-bederatzi da. Telegram ere daukagu, 688-688-00-bederatzi. Gure Twitter eta Facebookeko profiletan idatzi dezakezu ere. Eta ez ahaztu gure asteko agenda. Informazio guztia sareanzehar.eus webgunean. Zuen mezuak itxaroten ari ditugu. Bai? Bai. Borja, lan nahiko zeneukan Euskalpodeko lokuziak egitearekin, eta gainera jatorduan lanean jartzen zaitugu. Bai, plurienplegua asko gustoko dirudienez. Bueno, plurienplegua, enplegua ez da. Pluriokupazioa, plurikaritatea, karitatea, ez dakit. Pluriafizioa. Plurigauzak beti. Zer moduz? Bueno, nahiko ondo, berriak esain ondo, baina momentuan uste dut oporretan joan direla eta ez digute zer kontatu. Bai, batzutan gertatzen da teknologiaren munduan oporrak hartzen dituztela
apirila ez da oso hilabete hon orokorrean, maiatza hor dago... Badakigu oporraren bueltan etorriko dela Apple, suposatzen da, beren konferentzia, eta Googleen konferentzia, eta Facebooken konferentzia normalean. Bai, hori izango da ekainaldean, batzuk maiatzan ere, eirua daukagu hortik baita ere, bai. Baina, bueno, apirila nahiko lasaia izaten da normalean teknologiaren munduan. Baina dena den, berri batzuk komentatuko ditugu, bai, aste honetakoak, bai, azken programetan kanpoan geratu direnak, baina... Birziklatze programa bat egin dugu. Bueno, baina berriak interesgarriak badira, bueno, merezi du birziklatze hori egitea. Eta ziren komentatu dan bezala, paiketa batzuk martxan daude teknologiari buruzkoak ez asko, baina bueno, bai, erlazioa dokala bere momentuan hemen komentatu genituen gauza batzuekin. Abian da, Series Yonkisen kontrako epaiketa, eta guztiok jakin nahi duguna da, zergatik eta nola doa momentuz bista hori. Bai, bueno, momentuz, oraindik ez, justu hasi da, hau da, hasi dira investigazio bat irekitzen, eta orain konprobatu beharko dute zer da gertatu dena, eta ze kulpa daukan kasu honetan Valve eta beste bost desarrollatzaileak, berriz joan zara. Esan dut, hasiten epaiketa dela Series Yonkis ekoa. Beste berri bat kontatzen ari duzu. Barkatu. Ala, venga. A ber, Europar Batasunaren berriaz dugu kontatzen sintoniaz badago. Egia da, zergatik pentsatzen dute Europar Batasunaren berriak. Ai, txika, eske... Nik gauza jartzen ditut gidoian, eta zu batzutan saltatzen duzu puntu batetik bestera, baina bai, egia da, gidoitet aparte, sintoniak ez badaude, hau ez zera behar gertatuko. Gero kontatuko dugu hori, baina bitartean... Zer gertatu da Series Yonkisen epaiketarekin? Hori da, abian dena, eta lehen egunak ja gertatu direla... paiketa horretan. Vale. Bueno, konkretuki Series Yonkis denok gogoratzen dugu nola izan zen web orrialde nahiko famatua ematen zituena estekak uste dut ez estekak baizik eta bueno, ez du gogoratzen izan zen estekak konkretuki jartzen zituena edota bideoak ja bere web orrialdean hor sakonago jarrita. Esteka jartzen jartzen? Bai. Bueno, paiketa honetan 4 pertsona daude akusauta, administratzaileak edota fundatzaileak web orrialde honetan. Direla Alberto García Sola, David Martínez, Jordi Tamargo eta Alexis Höfner. Bai. Izen alemaniarra dirudiena edo. Respektiboki lehena izan zen 2009-tik 2011-era Series Yonkis izan zuena, gero beste biei David eta Jordiri saldu zion 600.000 euroren bueltan, eta laugarrena barkatu Alexis enpresarekin, bueno, hangeratu zen enpresarekin egin zen 2012an, gutxi gora bera. Eta beste alboan aurkitzen dugu enpresak akusatzaileak direla konkretuki bi enpresa importanteak eskubideak bai. Enpresa entitateak hobeto deitzuko ditugu. Lehena da Egeda, entitatea pizka bat alderakotasunak egitean esgaerekin, pizka bat funtzio gutxi gora bera berdinak egiten ditu. Bai, kasu honetan ekoizpen audio ikursentzunezko ekoizpenetan, baina basikoki eskubideak kudeatzen dituen entitatea da. Eta beste aldetik aurkitzen dugu beste enpresa bat deitzen zena FAP, eta gaur egun ja beste izen bat daukana dela Adiban. Eta entitate hau
bere barruan dauka produktore eta distributzaile handiak, Walt Disney Company, adibidez, Manga Films, 20th Century Fox, Columbia TriStar edo Warner Bros. Espainian, logikoki. Enpresa hoien Espainiako filialak. Eta 3. postuan ja dago akusatzaile publikoa, fiskalia. Vale. Hauek 4-6 aktoren artean egiten ari dute esango nuke funtzio hau, baina bueno, bai. Akusatzaile funtzioa. Akusatzaile publikoa eta akusatzaile pribatua. Esan nahi nuena zen, 7 artean errepresentazio hori egiten ari digutela dela epaiketa baten bista, azkenean bere movida internoak ere daukana, eta bere ordena, eta bueno, teatroa hori beste aldetik. Gauza bat dela nor dagoen albo batean, nor dagoen beste alboan, eta zer eskatzen da. Hori da movida. 3. partea, zer eskatzen da? Bi aldetan dago zatituta, gutxi gora bera, epaiketa penal guztietan eskatzen dena bi alboetan zatituta dago. Lehenik eta behin, kondena penal bat, hau da, pena bat dela kasunetan kartzela, prisioia, eta beste aldetik dago kondena zibila, hau da, ordainketa, indemnizazioa edo bestelako dozein kalteren konponketa. Orduan, lehenik eta behin daukagu gartzelako pena direla 4 urtekoa, 4 urteko gartzela eskatzen du fiskalia, 2 urteko gartzela eskatzen du fiskalia eta bi entitate hauek eskatzen dute 4 urte. 4 urte, bai. Eta dirutzat hitz egin da, Ejeda, adibidez eskatzen du 556 milioi euro. Eta FAParen kasuan, asko gutxiago eskatzen dute 9,5. Bai, 10 milioi euroren bueltan. Eta noski delituak jabetza intelektualaren kontrako delituak beraie jakinda, lukroko animoarekin jarri dutela kontenido eduki konkretu horiek bere web orrialdean jendea hor sartzeko eta beraientzat dirutza lortzeko. Horrelako horrela bat deitu dezakegun delitua. Azkenean, sinde, kakotxen artean sinde legearen barruan sartu ziren eta indartu ziren delitu hoiek epaitzen ari dira orain, eta eta zer esaten du bakoitzak? Noski defentsak esaten du beraiek ez zutela lukrozko animoa, izaten zela web kolaboratiba bat, erabiltzaileak hor estekak igotzeko, bakoitzak egiteko konkretuki komentatu dugun lehenengo pertsona, Alberto, esaten bere defentsa basikoki oinarritzen da, bera azkenean programatu zuen webgunean ezin zela edukia bera igo, baizik eta estekak igotzen zirela, eta hortik aurrera zer zegoen esteka horietan esen bere ardura, baizik eta erabiltzaileen ardura. Egia da, esteka horiek katalogatzeko sistema bat garatu zuela, baina baita ere beste aldetik egia da ere estekak momentu horretan 2009an ez zirela ilegalak. Eta hortik aurrera, bera, enpresa saltzen badu, estekak ez zire ilegalak berez, baina hemen ez da epaitzen esteka jartzea, baizik eta lukrozko animoarekin edukiak sartzea. Logo ja interpretatuko duzun nola edukiak sartu dezakezun. Hau da, bideoak beraz download botoiarekin jeisteko aukera emonez, edo esteka bat emonez eta zuk horra joan hor jeisteko aukera izango duzula. Baina hau ez da zinde legearekin zer ikusirik, baizik eta zinde legea edo bestelako legeak, ez baita esan dezakegu kanon digitalaren legea edo bestelako legeak bai denbora atzera ematen badugu existitzen zirenak, baina hau ez da hori. Hau da lege penala, hau da gartzela, eta hori ez zegoen zinde legean. Zinde legeak ez zen lege penal bat, egin altzezakena da izuna jarri. Orduan, hau ez da gauza berbera. Hemen ja hitz egiten ari gara lukrozko animoa zeuzkan jarduerak.
eta hor adibidez froga importantena izan dezakete diru sarrerak. Nola lortzen zituzten diru sarrerak? Publizitatearekin. Beraik esaten dute, publizitatea izan zela bakarrik webgunea mantentzeko asmoarekin eta ez zutela dirura lortu beraien poltsikorako. Orduan, egia bai ez, hori ja izango da. Bueno, eta egia kontzeptu orokorra... Bueno, egia juridikoa. Bai, egia juridikoa azkenean ez dela guztiz egia esan dezakegu. Hau da, batetik badago, de hecho, sententzietan ez du jartzen egia, jartzen du hechos probados. Frogatutako ekintzak, zer gertatu den eta frogatuta geratu den. Bai. Hori ez du esan errealitatean hori gertatu zela, hori ez du esan nahi. Bakarrik frogatutzat eman dena. Hori da. Hori parte batetik. Eta beste partetik egia edo ekintza probatuak alde batera utziz, baita ere, ze erantzukizun dauzkaten horrelako webguneak ere eztabaidatzen ari da. Osea, azkenean beste kausu batzuk egon dira, agian esain famatuak, bere momentuan Series Junkies oso famatua izan zen, baina, claro, orain arte ez da zehazki esan zelako erantzukizuna edo zein mailaraino erantzukizuna daukaten horrelako webguneak haien erabiltzaileen edukei buruz. Orduan, hori beste kontua, lukuraren kontua, beste aldean... Bai, hori ja epaitegiaren arloa izango da, gutxienez lehenengo instantzia honetan ikusiko dugu ze emaitza ematen duen eta kontatuko dugu. Bai, kontatuko dugu. Gainera, interesgarria izango da, eta gainera beste gauza bat esango dut. Ez dut uste... kartzelaren zigorra, bueno, fiskalia bere partetik 2 urte eskatzen dituenez suposatuko dugu pertsona hauek ez daukatela aurretik ezer, orduan 2 urte eskatzea azkenean kartzelaren zigorra efektiboa ez izateko, bidezkoa iruditu alzait, en fin, Jeda eta beste hauek eskatzen duten 4 urte, azkenean kartzelatik norbait pasatzea movida hauetatik ez direla en fin, pertsonaren integritatearen kontrako delituak eta horrelakoak. Baina ez pentsa bakarrik kartzelan, ez da, bai, esan behar dugu gaizki iruditzen zaigula guztioi, ez 2 urte, ez bat, ez 6 hilabete, gartzelan sartzea ja pentsatu dugu, wow, baina eske hor kondena zibilean 500 milioi euro ordaintzera kondena bat izatea, hori ez da urte bat, ez da bitan, ez da irutan, ez da lautan ordainuko. Ordaintzea azkenean, eta hori bai ja zuntzitzen duela pertsona baten bizitza betirako. Zeren ez duzu diru hori lortuko inoiz ere. Ja, baina hori ere kontuan hartuta eta gainera kontuan hartuta sententzia bat dagoenean zerbait ordaindu behar duzula, ez diozula norbaiti ordaindu behar baizik eta epaitegiari ordaindu behar diozula, sententziaren ejekuzioan, hau da, sententzia aplikatzen denean, baita ere, pentsatu nahi dut, irizpide razionalak daudela hortik eta epaile batek ez diola pertsona bati dirua kenduko izun bat ordaintzeko pertsona hori bere bizitza propiorako ez badauka dirurik. Pentsatu nahi dut. Hau ez da izuna, hau da bueno, indemnizazioa, ez da berbera. Baina galdetzen dut, hori ez da baita ere epaitegiaren bidez, hobeto esan da, bideratzen? Bai, epaitegitik bideratzen da, baina ez dauka epaileak eskubidea esateko hau ematen dizut, auketzen dizut. Ja, baina, bueno, behin esan da, hau da zure kondena, ordaindu beharko duzu. Baina, eta ez da izun bat, ezin duzu modulatu edo esan, bueno, ja, kenduko dizut.
kendu ez, baina gakoa da nola ordaindu. Hau da, bueno. agian ez dituzu Baina eske 500 milioi euro Nola bapatean. ordainduko zenuke zuk 500 milioi euro? Ba ez dakit, Aha. baina Nola ordaindu berdin da. Baina esaten badidate bizitzeko minimoa izango dudala eta ja gero ordaindu behar badu zerbait ordainduko dudala, ba bueno, pizkat, osea, pitin bat lasaiago geratzen naiz. Oso gutxi, baina pitin bat bai. Bueno, Baina bueno, espero dugu limite hoietara ez heltzea. Azkenean kalte ekonomikoa baita ere argudiatu ahalko genukelako. ikusiko dugu. Bueno, en fin, Warner Bros. Bati kalte ekonomikoa sortzea bideo bat edo pelikula bat jisteagatik Bai. ez dut oso argi ikusten. Hor dago gure argumentazioa, eta imaginatzen dut defentsarenak baita ere, baina erabakitzen duena erabakiko du. Ai, ba hori guztia epaitegietan. Eta epaitegietatik legeetara pasatuko gara, azkenean oso lotuta dauden bi munduak. Por cierto, ze gogor izan behar den epaitegien kasetaria izatea. Osea, gaur egun gainera korrupzioen kasuak jarraitzea eta bar, oso desatsegina izan behar da. Izango da niretzako nire lanpostu... A ber, bai, baina eske azkenean horrelakoak komentatzea egunero, ba, bueno, gutxi gora bera... Edo zen gai bezala. Zer esan da, azkenean monotonian gertatu... Oso nekagarria bihurtu aldela. Gustatzen bazaizu? Teknologiaren gan nekagarria iruditzen zaizu? Ba, bueno, esken boladan esain beste, baina... Pentsa esazu? 2000 Gustatzen bazaizu arloa? Kontatzea ez hauza bat dagoen esango dizut, pentsatu. 2006-tik 2018ra, gutxi gora bera, berri teknologikoak, kaka utxe izan dira. Orokorrean. Ez dira oso potenteak izan. Claro, horregatik. Hortik atxera eta gutxi gora bera azken urtean interesgarriago jarri dira, baina bizpairu urte janditugu hemen... Orduan, nekatuta zaude Iñigo. Nekatuta nengoen. Orain esain beste. Orain aire pizka bat hartu dut egia esan da teknologiaren munduaren gan. Orduan, ba bueno... Baina ez dugu nire bizitza kontatuko baizik eta berri teknologiko gehiago. Bueno, baita ere gure espektroa zabaldu dugu, ze azkenean teknologiari buruzko berriak komentatzen, ba bueno, Ser Jonkisena esen teknologikoa, juridikoa zen, eta horren komentatuko duguna energiaren autokontsumoko dekretu berria, ba legislatibo juridikoa da baita gutxi gara bera, hemen gauza teknikoak ez ditugu komentatuko, tekniko-teknologikoak, tekniko-legalak igual bai. Eta satikizun digitalarekin teknologia gehiago zerikusia zeukan? Ez. Eske satikizun digitalarekin zuk sintonia bat atera zenun, eta... Claro, komenderen kluba, baina horregatik. Orduan ez jarria purista esaten, eske hau ez da teknologikoa, zertarako komentatu. Zertarako komentatu, ez horregatik esaten dizut. Berri teknologikoak aspergarriak bihurtu badira, gure grazia jartzen diogu komediaren klubarekin, Europar Batasunarekin, Genarorekin. Ojo, Genaro, ojo. En fin. Bueno, kaso honetan zer daukagu? Daukagu dekretu bat autokontsumo energikorako... Energetiko barkatu, ez energiko beste gozo bat da. Autokontsumo energetikorako dekretu bat non pizkanaka ja kentzen ari dira deitzen zena eguzkiaren zerga. Bai, hau da, eguzkiaren zerga non zuk instalazio fotovoltaiko bat jartzen bazenun zure etxean,
eta instalazio fotovoltaiko hori independientea ez bazenu bihurtzen, hau da, zuk oraindik sarera konektatuta mantendu bazinen, ez dakizen bat peaje ordaindu behar zenuen, azkenean instalazio hori ez zela oso rentable geratzen. Instalazioa baino movida zen zu elektrizitatea ematen bazenun sarera, edo volkado edo nola ditzen zen hori. Elektrizitatea ematen bazenuen sarera. Zu energia hori erabiltzen ez bazenuen eta edo plakak itzali kakotxen artea. Ez eguen deitzen zen peaje de respaldo edo hori dirutzat ematen zenuen respaldoa, hau da, zuk energia nahikoa ez zenuen momentu enten zure autokonsumoko plakak izan da, behar zenuenean sareko energia ordaindu behar zenuen bat peaje bat, hori da. Zerga, tasa edo horrelako zerbait. Orduan, hori, azkenean instalazioa baino saretik kontsumitzea bai eta sarera ematea baita kobratzen... Azkenean, faktura ez zuen murrizten zela, noski motibo nagusia, arrazoi nagusia, zure etxean ipintzeko panel solarrak edo bestelako autokontsumorako sistema dirua kostatzen duena, noski. Aurrestea, globalki... Hori amortizatu beharko duzu. Baina baita pertsonalki. Ze atera dute azkenien gobernuak? Errege dekretu honetan, errege dekretu legea, konkretuki, egin dutena ja da jartzea kondizioak zure energia autokontsumorako sistemak energia nahiko baino gehiago ematen badu, autokontsumo hori sarera emotea eta hortik gainera benefizio ateratzea. Benefizio ez. Kompensazioa. Kompensazioa, bai. Gutxi gora bera, hau... Nola esango dugu, 500 kilovatio ordu asko dira? Ez. 500 kilovatio ordu excedentea daukazu eta 500 kilovatio ordu botatzen dituzu sarera. Beste egun batean 500 kilovatio ordu behar dituzu eta zure sistema ez dauka nahiko funtzionatzeko. Azkenean zure fakturan izango da 0. Egunetan neurtu baino... gazteleraz, lo comido por lo servido. Egunetan neurtu baino, hilabetetan neurtu beharko genuke, baina azkenean hori da. Alderdi Popularraren legea baino lehen, zegoen egoerara gutxi gora bera bueltatzen gara. Hau da, zuz saretik kontsumitzen duzu nahi duzuna, eta sarera botatzerakoan esango genuke kontagailua atzera doala kakotxen artean, ez da horrela gertatzen, baina, kompensazio ematen da. Hori pizka bat irudia egiteko. Zenbat hartu, zenbat emon. Orduan, azkenean, zure emaitza 0 izan daiteke. Ez 0 baino gutxiago, hau da, ezin duzu kontsumo negatibo bat ez dizute ordainduko. Erregistratu, ez dizute ordainduko, baina 500 kilovatio ordu hilabete batean kontsumitu badituzu, baina aldi berean beste 500 bota badituzu sarera, zure fakturan alde variablea alde aldakorra 0 izan daiteke. Hor dago beste gauza, zure faktura guztia ez da 0-ran geratuko, hau da zure fakturaren parte batzuk ordaindu beharko dituzu oraindik. Parte finkoak. Zeintzuk dira parte finkoak? Batez ere kontratatutako potentzia eta horrek dakarren zerga. Zerga guztiak. Eta nahiko zergak dauka faktura elektriko. Baina eskenean kontsumitzailerako kalkulu bat eginda kendu dezakezun gehiena, murriztu dezakezun gehiena, edo horreztu dezakezun gehiena, 140 da. Bai. Azkenean faktura elektrikoetan bi kontzeptu kobratzen dira. Bi kontzeptu kobratzen dira espresuki, gero besteak... Finkoa dela potentzia kontratutu da, variablea dela potentzia energia erabilita, kontsumitukoa, eta hau guztiaren zergak. Bai, bez aparte eta gozaiek. Baina, hori da gakoa. Orduan, normala da alde finkoa gutxiago
ez izatea, azkenean zu beti, imagina 2,2 kilovatio dauzkazula kontratatuta, erabili edo ez, 2,2 kilovatio horiek zuretzat egon behar dira sarean, orduan, horregatik prest. Ordaindu behar duz. Galdera zut, pentsat dezakegun zure panelak ja dauzkazuta instalatuta, panel horiekin jeitzi dezakezu potentzia? Zer, esan da, bueno, oso gaizki jun behar da, nik izateko panel horietan energia hainbeste. Bai, baina kalkuloak oso ondo egin behar dira. Bueno. Eta ez dira kalkulo... Energia momentu batean itzaltzen bada, jakingo duzu gutxiagoran zaudela. Ja, baina azkenean... Begiratu nik batzutan entzundu dala irratian edo bestelako berrietan zure etxeko... Beste irrati batean, hemen ez... Ez, zeren guk energiari buruz ez dugu normalean hitz egiten. Eta zuk hori izan duzu. Entzun dut, zure etxean ez bada 2 edo 3 aldiz urtero energia itzali, bai, 2-3 alditan urtean, zure potentzia gaizki dagoela. Gehiegi dauzkazola. 2 edo 3 aldiz. Bai. Hori ez da horrela. Hau da, batzutan, ez askotan, baina batzutan ez bazaizu argia itzaltzen, gehiegi daukazu. A ber, ez, azkenean, parte batetik, kontagailuan dagoen horretarako kontrol sistema diseinatuta dago zure kontsumotik, zure kontratatutako potentziatik pizkat gehiago emateko, ez asko baino pizkat gehiago emateko, asko joaten bazara, hau da, imagina, labea eta garbigailua aldi berean jartzen baduzu, eta hori zure 2,1ko instalazioan 3,2ko pikoa ematen badu, normalena izango da, argia joatea. Baina ez da horrela beti izango. Eta gainera, en fin, kontsumoa ondo kontrolatzen baduzu, eta jakinda 2,1 kilovatio kontratatuta dituzula, zer gauza jarri behar dituzun eta zer ez, en fin, linea horretan egon alzara beti, baina ez zeharkatu. Eta ezin izango zen posible egitea media bat, egiten ben bezala erabil kontsumutako energiarekin, media bat zenbat potentzia hartu duzun eta hortik ordaindu? Ez, ze azkenean hori kalkulatzea nahiko zaila izan daiteke. Kontador inteligente batekin? Baina kontador inteligentea egiten duena da... Neurtzen ditu orduak. Bai, neurtzen ditu orduak, baina datu horiek bidaltzen ditu, eta jazta, ez du beste gauzarik egiten. Kontratu dinamiko bat izatean kontratatuta daukasun potentzia margen batzutan mugitzea eta baina eske hilabete honetan ez duzu hain pikura jun geratu hemen eta hilabete honetan pikutik pasatu zara orduan gehiago jarriko dizut. Baina eskenean kontratatutako potentzia guztiak erabiltzen dira sarean egon behar den potentzia kalkulatzeko eta parte importante baten potentzia aldakorra bada edo oso aldakorra bada hori oso zaila izango litzateke. Egia da, imagina 2,1 kilovatio kontratatzen badituzu, 2,5 kilovatio momentu batzutan, minutu batzutan, inkluso ordu batzutan kontsumitu ahal izango dituzula. Osea, hori ez da arazoa. Ez da argia orduan radarrak bezala funtzionatzen dute dokate segurtasun... Claro, margen bat dago, eta gainera margen hori publikoa da. Bi aldi zure potentzia kontratatuta zeharkatzen baduzu, ja, momentu horretan argia joango zaizu, baina, en fin, margen razonable batzutan basaude, eta gainera argitaratuta daudenak estandar bat delako fabrikante guztiek estandar horren arabera fabrikatzen dutelako haien kontagailuak eta haien aparatuak, margen hoietan mugitu alzara. Eta potentzia pizkat jeitzi. Ni nire etxean egin nuen kontratua aldatzerakoan, esan nuen
3,2 ez, 2,1 eta lasai. Bueno, Eta ya está. berri honekin ja bukatzeko azkenengo gauza bat, lege edo dekretu edo normatiba hau definitiboa izango da? Zeren gogoratu, hau duela hauteskunde momentu batean, eta hauteskundeak eta gero agertzen diren gobernuak edo aterako diren erregulazioak ez dakigu. Orduan, Ja. baita ere, esan behar dugula, zure intentzio edo asmoa bada, honekin zure instalazio bat aurrera jun, jakin arriskua. Bueno, Eta a ver. jadanik badokazu, oso ondo, disfrutatu, baina ez bada horrela. Baina, azkenean arriskua beti dago hor. Beti dago, ez lego... Bai, baina azkenengo programan hitz egin genuen segurtasun juridikoari buruz. Ai, ni maite duen kontzeptu bat. Orduan, segurtasun juridikoa nahi baduzu zuk horrelako inbertsio bat esan dugula, ez dela txikia egiteko, zure etxean, nik ez nuke puntu askorik, segurtasun juridiko puntu askorik emango lege honi. Ja, baina uste du guztiok ikusi dugula gaur egungo egoera politikoan lege bat aldatzea ez dela 9 hilabeteko gauza bat, eredutzat hartuta hezkuntza legea ez da aldatu eta Pedro Sánchez nahi baina zuen. hezkuntza legea lege organikoa da eta horrek esan nahi du maioria handiagoak behar duela. Bai, hori baita bea da, baina bueno, azkenean... Hau da, real dekretu batekin, errege dekretu ezinezkoa da. Baina errege dekretua izan arren, bestea alderdi popularraren norma errege dekretu bat izan zela ere, ia materia altzen badu, bai. Claro, ia 10 hilabete iraun duela. Pasatu direla Pedro Sánchez Moncloara heltzetik errege dekretu hau argitaratu arte. Bai. Orduan, gauzak kostatzen direla. Eta azkenean horrelako... Baina nik ala ere ez nuke inbertsio hau egingo 10 hilabeterako. 10 hilabetetan rentabilizazioa, errentagarritasuna ateratzen diozu horrelako instalazio bati. Ez nago hain ziur. Bai, horrela esaten dizut. Urte Ikusi beharko nuke zenbat kontsumitzen du da. Nik adibidez nire etxean 50 euro hilero ordaintzen dut elektrizitatearengan, eta hortik kentzen badu zeuneko berrogeia, zenbat geratuko zen, 30 euro. Bai. Orduan, 20 euro hilero, 10 hilabete, 200 euro. Bai. Zenbat kostatuko zen nire etxeko teilatua hor Elon Musk egin zuen bezala, edo Elon Musk egina ez, normalak jartzen, teilatu guztia hor jartzea... Pentsatzen duzu... 200 euro uste dutez? Baina... Ez da euskat zenbakiak egia zen da, baina uste... Zenbakiak aterata... Zenbakiak begiratuko ditugu. Baina bitartean egingo duguna da beste gauza bat egitea. Zulen komentatzen ari duzun berria berroskuratzea eta Europar Batasunari buruz hitz egitea. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Eta orain bai, Europar Batasuna Steam buruz hitz egiteko ez dut ulertu zer razioa daukan honekin, baina azaldu, Borja, azaldu. Bueno, dakizunez, orain dela ja urte batzuk Europa hasi zela bere merkatu digital bakarra esartzen, eta hainbat lege egin zituen, zuk edozein herrialdera juten bazinen, erabiliko halko zenuela zure zerbitzu berberak Europa guztian, edo nolako impedimenduak izan gabe, eta hori nahiko arazoak ematen zituen adibidez streamingeko plataformetan, adibidezuk edo Amazoneko akontu
moduan, edo bestelako bezerotzat izan alzinen zerbitzuengan, eta beste herrialde batera juten bazinen, ezinezkoa zela horrelako zerbitzuak erabiltzea. Eta horrekin esan da, hainbat aldaketa egin dituzte, orain Amazon akontu bat erabili alduzu Alemanian adibidez, edo Netflixerako suskripzio bat egin eta zure seriak disfrutatu Espainian edo Alemanian baita ere. Baina, dirudienez, Europar Batasunak aurkitu du arazo bat bideojokoen arloan, konkretuki Steam plataformarekin, pertsona asko ja dakigunok nola erabiltzen den Steam plataforma, zukor hainbat joku erosi aldituzula eta jokatu. Eta zein da arazoa? Ezinezkoa dela hainbat Europar Batasunako herrialdetan erostea bideojokoak eta beste herrialde batean erabiltzea. Adibidez, Republika Txekan, Estonian, Hungrian, Letonian, Lituania, Polonia, Eslovakia, kasu batzutan Rumania, edota Polonian ezinezkoa zen erabiltzea beste herrialde horretan erositako joku bat. Eta horrek, Europar Batasunak esaten du legez kontrakoa dela, eta Valve eta beste 5 desarrollatzaileak akusazio batean investigazio bat ireki du. Baina nire galdera da, Valve ze paper dauka hemen, azkenean blokeo horiek ez dira... Valvek erosketak blokeatu ditu. Erosketak blokeatzen dituela. Baina, erosketak erosteko kapasitatea, edo erosketak zuk egin dituzun erosketak ezin dituzula jokatu. Biak. Bai. Lehenik eta behin, zuk jutea eta herrialde batean posible den jokua erostea beste herrialde batean ezinezkoa egitea, eta gero ja jokuak erosita ez jokatzea. Baina hasten da lehenik erostea eta gero aktibazioa eginez. Oda, bi alditan. Vale. Orduan, lehenengo zatian, Valve dago akusazioan, eta bigarren zatian, 5 fabrikatzaile direla Bandai Namco, Capcom, Focus Home, Koch Media eta Zenimax. Eta, bueno, momentuz ez daude berri askorik, zeren investigazioa ireki da, baina bai, lehenengo izun proposamen bat atera da, eta direla beraien dirusarreren urteko dirusarreren 10% bat ordaintzea. Eta ikusiko dugu nola jarraituko duen, kasu honetan baita ere zifrak eman dezakegu, 2017 urtean dirusarrera horiek izan ziren $4.300 milioi. Horrek esan nahi du, maksimoko izuna geratzen zela 430 milioien. Gutxi. Ni egunero dokan... Txorradilla bat. Bai. Arazo barik. Bueno, hori da gure asteko Europar Batasunaren berria. Bai. Eta... Zer etortzen da orain? Zer dator orain? Uste du teknologia futbolan. En fin, gu normalean ez ditugu komunikabideak aipatzen, azkenean komentatzen ditugun berriak leku askotan topa dezakezue, baina kasu honetan erreportei bat oso interesgarria dago, ja duela hilabete bat baino gehiago argitara, gutxo gora bere duela hilabete bat argitaratu zena. Esain interesgarria zeren bere momentuan ez genuen asko komentatu. Baina benetan... aktualitatea dago nagusi. Baina pizkat irakurrita ze kontatzen duen reportaian oso interesgarria da ikustea nola aldatu den futbolaren planifikazio orokorra eta konkretuki detailetxo batzuk azken urteetan
teknologia konkretu batzuekin. Artikula bilatu nahi baduzue, komentatzen du, bere izenburua da, horrela da La Ligaren atzeko teknologia futbolean. Xatakan, komentatu dudan bezala. Eta hauen artean, adibidez, La Liga haien ordutegiak jartzeko eta erabekitzeko noiz egingo diren partidu batzuk eta konkretuki partidu handiak edo interesgarrienak planifikatzeko erraminta bat garatu du azken egutegia egiteko egutegia egiteko azken urteko emaitzak, audientzia emaitzak eta asistentzia emaitzak kontuan hartuz. Hau da, aplikazioa esaten dizu, azken urteetan gertatu dena, bai jornada honetan, bai hauen bien artean eta bai orokorrean, horrela antolatzen badugu, baditugu orduak, audientzia, espero du, hau izatea. Zuek kirolaren albistea kontrolatzen badituzte edo jarritzen badituzte, badakizute azkenengo 10 urtetan egutegien kontrola asko aldatu dela nola zen 10 urtetik atzera. Hau da, 10 urtetik atzera partidu guztiak egiten ziren asteburuan? Asteburuan, eta egiten ziren 2 edo 3 franja ordu berberetan, hau da, zuk adibidez igandearen arratsaldeko 5etan zeneuzkan 5 edo 6 partidu aldi berean. Eta hori, orain dela, bizkat esan da 10 urte, 2010 urtean edo hortik, hasi zen aldatzen. Eta agertzen ziren ordutegiak, beste ordutegiak eskaloi modukoak, hau da lehenengo bat, eta beste bat, eta beste bat, eta beste bat, ez zuten 2 partidu alde berean egiten, hasi ziren egiten partiduak ostiraletan, eta baita ere astelenean, eta afizio askoren kesak eginda uste dut asteleneko partidua hortik kenduko dutela, baina ikusiko dugu hurrengo urtean, eta baita ere hasi dira teknologia hor sartzen datu hoiek kontrastatzeko. Zeren beraiek zer inporta zaie. Noski, zergatik egin zuten hau guztia? Audientzia, dirua. Orduan, sistema hori big data horren pizka bat erabilita inteligentzia artifiziala. Big data, inteligentzia artifiziala. Small data eta esa inbeste inteligenziarko artifiziala. Hospitalera noa. Big data sandu, big data. A ver, dataren erabilera eta algoritmoak datu base bat hartuta eta algoritmoak erabilita esango du non hobeto geratzen den ze ordutegian, posible direnen franja hartuta, ze ordutegian geratzen den hobeto partidu hori. Eta ez bakarrik audientziak, baizik eta baita ere alderatu beharko dituzte, hiri berberako beste taldeak non jokatzen duten, hau da, eskentzeko aukera hiri bateko pertsonei juteko 2 partiduei momentu berberean, eta baita ere kasu badago zelai bat berbera bere bi taldetan badago. Claro, azkenean reportaian erakutsi dituzten kapturak erabilita, hau Excel batekin egiten duzu, holan, agian audientziaren analizia eta bar ez hainbeste, baina aplikazio, La Ligak erabiltzen duen aplikazioa erraminta bat du partida batzuk aldi berean gertatu aliz izateko edo aldi berean gertatu aliz izateko. Osea, bi aukera horiek dauzkate. Orduan, azkenean hau sistema nahiko erresa da, baina egia da horrela kontatuta inteligentzia adimen artifiziala eta big data eta epika gehiago dauka. Baina hau ez da teknologia raroa, ez da pentsatu ere. Begiratu, hau teknologia raroa iruditzen bazaizun edo ez. Sunlight Broadcast Planning deitutako erreminta bat egiten duena da irudi bat ematea zelaiarena eta jakinda nondik aterako den argia, nondik aterako den eguzkiaren argia, edo zein momentutan. Hau da, historiko bat egingo du partidua doan denbora guztian. Historikoa ez. Irudia.
Bai. Nola mugituko da hor argia zelaitik beste parte batetik bestera, eta hori zertarako, jakiteko non jarri behar dituzten kamerak eta nola enfokatu. Edo nola? Non ez. Kamerak beti berdin jartzen dira, estadioak eta zelaiak kableak dauzkatelako jarrita tubo batzutan, eta horiek ezin dira aldatu. Baina zein hor botoiari sakatu, pintxatu, nola esaten da euskaraz? Ez da. Erraminta hau erabiltzen errealizazioan jakingo dute zein jarri momentu bakoitzean. Errealizazioan ikusten dute haien begiak dauzkatelako errealizadoreek eta teknikariek. Agian ez, hori lanpostu bat kentzen badi teknikariei. Aia ba! Ez, osea... Sistema horrekin kentzen baduzu hor begiratzen egon behar den pertsona? Ez, begiratzen egon behar den pertsona begiratzen jarraitu beharko du. Eta Sunlight Broadcast Planning hau ez du hori aldatzen. Hori aldatuko luke adibidez baloia jarraitzeko teknologia bat sortzen bada. Hau da, baloia modu batean, dozin moduan, komunikatzen bada kamera guztiekin, automatikoki kamera horiek baloia jarraitu dezaten. Baina hori gaur egun ez da existitzen. Ideia bat eman dut, patentatuta egongo da, baina momentuz ez da existitzen. Hau, herramienta honekin, Sunlight Broadcasting Planning honekin, basikoki kalkulatzen dute nola emango duen argia astronomia erabilita, hau astronomoek badakite puntu batean ze irudi izango duzun gutxi gora bera astro guztien posizioak kontuan hartuta, eta eguzkia astro bat da, hor dago, eta badakigu nola mugitzen den, ez da zientziain exacto bat, precisamente. Orduan, gutxi gora bera, bai, kalkulatzen dute, baina azkenean erraminta hau informatiboagoa dela esango nuke. Oso ondo. Beste gauzatxo batzuk argitaratu dituzte ere. Adibidez, taldeek aplikazio bat daukatela pasaden partidak ikusteko, historikoak ere ikusteko, azkenean liga daukan datu guzti horiek taldeen eskuetan jartzeko, eta guztiok ezagutzen dugun, eta batzuk maitatu beste batzuk ez bar hori, Mediaprorekin egindako sistema hori. Bai, eta te dut gutxi gora bera. Bueno, badaude baita ere. Badaude baita ere beste hainbat sistema dela gehiago hor ikusteko aficionatua, esperientzia hobeagoa izateko, adibidez, errealitate virtuala. Eta 360 kamerak... Ai, esan du, Mercedes, ambulantzia, realitate virtuala, ai! Eta baita ere, replay 360 deitzen den sistema bat, non ikusi dezakezu jokalariaren perspektiba. Jokalariaren perspektiba, kakotxaskoren artean jokalariaren perspektiba. Bai. Gutxi gora bera. Ikusteko nola jokalari hori pase eman zuen, edo golaren ostikada eman zion. Ziurrenik behin baino gehiagotan ikusi duzula replay 360 hori Inteleko teknologia dela gainera, estadio batzutan instalatuta dagoela, eta kamera virtual hori buelta ematen duenean hori kagarroa da. Ez da hori konkretuki. Ez da, badakit ez dela hori konkretuki, baina kamera horiek erabilita... Niri gustatzen zait, horrelako errepikapenak. Baina hori irudi kalitatean, en fin, ez da bereziki ona. Ez dut esango kagarroa dela, baina ez da bereziki ona. Eta kamera berdin horiek erabilita egingo dutena da kamera virtualaren posizioa berago jartzea. Jazta. Ez pentsa hemen sekulako teknologia daukagula. Teknologia interesgarria da, eta gomendatzen dizuet irakurtzea, baina ez da inoiz ikusi ez dugun teknologia. Vale.
Eta hau guztia esan da, beste bi sintonia jarriko ditugu, basikoki programa bukatu behartugulako momentu batean edo bestean. Non daukan nire Genaro? A ber, Genaro, non sartu zaren? Ba ez dauka Genaro, titulerera goaz eta gero Genaro? Saiatu. Venga. Titulol. Genaroren sintonia bilatzen dudan bitartean, titulol. Ba bueno, badakizu oraindik ez apirilean gaude, baina hurrengo hilabetean maiatzan hasiko da ikasleek gehien gorroto daukaten momentuak, azterketak egiteko momentuak. Gogoratzen duzu nola ziren horrelako momentuak, Inigo? Niretzat oso errazak. Azken 5 urteak eman ditudalako asko gustatzen zaizkidan bi gauza ikasten, soinua eta telekomunikazioak. Eta besteetan? Eta besteetan, en fin, batxillergoko bigarren kurtsoa bi aldiz egin nuen. Osea, que sekula gustoko nituen azterketak, claro. Badaude ikasleak azterketak egiterakoan oso gaizki hartzen dituztenak. Eta kasu hau, ikastola batean gertatu dena Nueva Jersey, Amerikan, beti, titula ez bada gertzen Amerikatik, ez da titulola. DDoS eraso bat egin zutenak institutoaren wifira eta horrela lortzeko azterketa suspensoan ustea. Ai... Bai. Ai. Hau da, urrengo pausua, bere plan magikoan, urrengo pausua izango zen abisu bomba bat ematea. Hombre, a ver, hori ja gehiegi dela esango genuke. Bai, baina beti izan da txistea, zeren ez da txistea egiteko, baina nola lortu dezakegu azterketa ez egitea gaur? Deitu institutora eta san bomba bat dagoela eta... Claro, eta zure telefonoa oso anonimoa denez, inork ez du jakingo nor kontxo ditu duen. Bueno, en fin. Nik uste dut teknologia eta telekomunikazioak ikasi ditugun guztiok saiatu garela gure institutuaren wifia hackeatzea, wifia edo zerbitzari bat edo horrelako zerbait. En fin, zergatik, bestela, non dago bizitzaren grazia? Badakizu non dagoen bizitzaren grazia? Non? Abestietan, eta konkretuki abesti honetan. A ber, Borja, 4 minutu geratzen zaizkigu eta wifiaren berria kontatu behar dugu, así que askar. Azkenean 2 urte eta gero Madril-Bartzelonako abiadura handiko trenean wifia eskaintzen hasi da. Ezin dut sinestu. Sinetzi? Ezin dut sinestu. Osea, Renfe azkenean sistema hori martxan jarri du. Bueno, beren trenaren 170, baina... puntu batetik hasiko behar dira. Ai, amigo, zerbait zen. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. Borja, noizbait kontatu beharko genuke GoWex eta Genarori buruzko movida kontatuta, nola heldu zaren irudikatzera arlo publikoko kontratuak Genaroren kasua hartuta. Osea, niretzat magistrala izan da. Niretzat nahiko erraza da, zeren gainera GoWexen kasua oso gertu bizi genuen, gogoratzen dut. Nire uste dut nire lehenengo kasu polemikoa izan zen programa honetan. Bai,
bai, esango nuke lehenengoa izan zela, baina bueno, irudikatzeko... Eta gure lehenengo sintonia baita ere esan da, uste dut, bueno, Europar Batasunaren ja existitzen zen, baina nire lehenengo aportazioa izan zen sintonietan egoteko. Eta hortik aurrera nekezina izan da sintoniak aportatzen. Onaino sarean zehar hau 274 izan dena, zenbakia behin esan dut, baina ondo esan dut. Eta Euskal Poderako bereziki prestatu duguna, orain Euskal Pod ekitaldia entzuten ari bazarete, lauretan, gure urrengo saioa izango da, las charlas del QE deitzen den gauza oso polit bat noizbait han egongo zara, batez ere ni aurkeztu dudalako. Baina hori beste kontu bat da. Eskerrik asko, Borja, beti, gurekin egoteagatik. Eskerrik asko Inigo eta intxule guztioi urrengo programan arte. Berrikuspen teknikoan Mikel Carmona egon da, baita ere eskerrik asko irratietan egoten diren ekoizpen eta teknikari taldei maite zaituztegu eta badakizue. Eta entzuleak ere asko maite ditugu eta horregatik eskatzen diegu bueltan egotea urrengo astean sarean zehar gehiagorekin, bueno, urrengo astean ez, 2 aste barru sarean zehar gehiago egongo delako teknologiari buruz gehiago hitz egingo dugulako. Bitartean badakizue sarean zehar.eus gure webgunea da. Agur!